Telefono eta ordenagailuak oraindik ere ez dituzu euskaraz? Klik pare bat eta minutu gutxi batzuk besterik ez duzu behar. Abenduak 3 ditu gaur, euskararen eguna. Badakizu esparru digitalean ere zenbat baliabide dauden euskaraz egiteko? Adimen artifiziala euskaraz. Bai, galdetu bestela, latxari edo Geminiri. Galdera bat, erantzun bat, euskaraz, zure esku, hortxe duzu. Aspera eginda zaude? Aitzakierik ez, jolastu euskeraz. Egunean behin ezagutuko duzu, ziur, lagunekin leian aritzeko denetariko galderak. Ildo bera jarraitzen du taxaniak. Egunero lagunekin lehiatzeko, birudi ikusi eta mapan kokatu beharko dituzu. Berbazterka online dago eskuragarri. Eta Wordle jokoan bezala hitzi eskutu asmatzea da helburua. Eta txikientzako zer? Balde batetik hitziki daukagu, hitzak ikasteko. Bestetik kokoiokoa, irudimena pizteko eta antxontegiriaren eskutik hizkuntzarekin jolasean. Jolasen bidez ikasi. Honena, Euskal Eduki sortzaileak, zalantzarik ez. Barrez lehertzeko memeak nahi dituzu zure fidean? Memegile ikaragarri onak ditugu. Neskapreskuak eta egintza besteak beste. Eduki sortzailea arrobi, oparoa, emankorra eta askotarikoa dugu. Horren eredu dira esate baterako, Albin Estardaz, Tiker Iribarren, Jani Atxu eta Irati Irauzkin. Tira, agerikoa da, euskara bizirik dago eta eskura dugu. Batu zarera, zer egin zain zaude?